Kaixo, ni Maider naiz Geuriako kasetaria. Geuriak ez dauka kode deontologiko propiorik, baina ekimenena oinarri bezala hartzen du eguneroko jardunean. Ekimen, herri ekimeneko euskarazko hedabideen elkartea da, eta Geuria bertako bazkide da. Desinformazioari aurre egiteko 4 dira konpromiso nagusiak. Lehena, informazio iturri fidagarriak erabili. Bertsio edo iritzi kontrajarriak daudenean, batekoak eta bestekoak bilatu. Ahal dela, ez sortu iturri bakarreko albisterik. Oinarririk gabeko espekulazioak eta zurrumurruak ezin dira informazio iturri izan. Bigarrena, egiaztatzea. Informazioa egiaztatu behar da beti, eta horien arabera ondo informazioa, eta ez norberaren iritzi pertsonalaren arabera. Horretarako badaude iritzi atalak behar bezala bereizita. Ebidentziak eta frogak bilatu behar dira, eta informazioa zilegizko bidetatik lortu behar da, beti off the recordra errespetatuz. Hirugarrena, zorrotzak eta zehatzak izatea. Albisten testu inguruaren analizia egitea eta azaltzea, herritarrek euren iritzi propioa osatzeko eta errealitatea ulertzeko. Bizkor informatzearen ondorioz, edukien gainagarriak ez zabaltzea, eta zorroztasun intelektualez jokatzea pentsatzeko denbora hartu eta hausnartu. Ez etengabe, baina baitarte batez. Eta laugarrena, irudien trataera eta manipulazioa. Hau da, argazki edo bideoen edukia ezin da inola ere manipulatu. Adimen artifizialaren inguruko kode deontologikoa eta informazioa egiaztatze prozesuen informazio osoa, geuria.eus webunean eskura du komunitate osoak.